Bueno, zesan, ez? Honen aurrean, eskerrik asko Leire eta eskerrik asko Arkaitz aurkezpenagatik eta, ez bakarrik aurkezpenagatik, ze Arkaitzek izan da liburu honen lehenengo irakurleetako bat. Eta, eskerrik asko denei etortzeagatik, hainbeste jende eta, esan arituta edo nago. Saiatu naiz da aurki egiten ez dudalako nahi, hori idazle guztiak izaten dugun bezala, ez dugu nahi kondizionatu gehiagi novelaren irakurketa, ezta. Eta, hasteko aitortu behar dut, liburu honen hastapenean traizio bat dagoela, traizio bat nire buruari niona, ze azkeneko poema liburua duela 10 urte Alea publikatu eta nire buruari esan nion, bi traizio. Nire buruari esan nion, eta bin komunikabide bati ere bai, 40 urte arte ez nuela novelarik idatziko. 40 urte baino lehen novela bat idaztea oza temerarioa dela. Gerora uste Salterrek edolako zerbait esaten duela baita ere, James Salter idazteak. Hori lehengo traizioa eta bigarren traizioa da esan nuela, ez nuela sekula aitortuko inori novela bat idazten ari nintzenik eta bukatzen nuenean publikatuko nuela inori ezer esan gabe, baina bide honetan ez dakize ahultasun momentuan norbaiti esan, gero beste bati esan, beste ahultasun momentu batean eta azkeneko 20 urteak eman ditut betiko galderari erantzuten, ez? Noizko novela, nola da novela. Izan ere, egia esan, nahiko urduri jartzen dute oainikan bukatu eta batzutan hasigabeak dauden novelen inguruko albisteak, novelak edo pelikulak edo denarako, ez? Albisteak eta lakoak, ez? Usteet, liburu bat edo pelikula bat izan beharko litzatekeela notizia publikatu ondoren izateko, baina inoiz ez oraindikan ideietan dagoenean, ez? Beraz, alde batetik hori, gero bestetik beste batzuk gogorazi zidaten ez poeta izan nintzela, baizik eta baita ere kritika lanetan ibili nintzela, eta eaz ziur nengoen novela bat idaztearekin, ez? Jende asko preste gongo zela historia zorosten, preste gongo zela odolkiak ordainetan emateko. Eta gero gainera hori, Arkaitzek esan duena, gainera poeta bat, eta ematen du poeta dena kondenatu dagoela betirako poeta izatera. Eta hori gutxi ez, eta gainera hemen ez dago oraindik, baina gero etortzekoa den pertsona batek behin esan zidan, telebistan erasi nintzen lanean, aurkezle lanetan, Sauterela zenean, eta ark esan zidan, aurkezle hasi zera, ez ez bukatuko novela, hor dituko da novela bukatu gabe. Beraz, besterik ez bada, nola gustatzen zaigun jendeari kontra egitea, besterik ez bada, horregatik ez bada ere, azkenean pozik nago bukatu dudalako. Beraz, ustez arrasto guztien kontra, ez? Zeinu guztien kontra, azkenean bukatu dut, talde horretatik pozik nago. Eta gainera pozik nagoz, uste baino plazera handiagoz idatzi den novela hau, ez? Horretik poesia idatzea nuen, besterik ez dauka publikatua, ez ipuirik, ez beste zer. Eta uste nuen askoz nekezago egingo zitzaia dela idazteko prozesua. Eta egia esan agian da, desente atzeratu nuelako idazketa prozesua, eta orduan idazten hasi nintzenerako nahiko mamitua nuelako historia, ahotsa, narratzailea, personaiak. Baina behin idazten hasi nintzenean, egia esan disfrutatu egin dut, ez? Eta, ia nire buruaren harridurarako, ze batzutan idaztea bakizue komplikatua dela, gogorra izaten dela. Baina nire kasuan, egia esan disfrutatu dut, ez? Eta orduan, satisfazio txiki bat ere badaukat honekin, eta da ez dakit novela honen etxabaren, baina mintzat. Sentsazioa daukat, gaur egun eman dezakedan neurria eman dudala, ez? Hau da, ez naizela gai askoz hobeto idazteko, ez? Uste idazle bati eskatu altzaiona minimoa bintzat hori dela, ez? Ez ezala publikatzeagatik, ez ezala errazkeria, ez daia errazkerian erori,
eta alde horretatik ez dutuki presarik ere publikatzeko, sentsazio horrekin bukatu dut, hemen aipatu den bezala 10 urte pasa dira azkeneko literatura lanetik, Alea poema liburu hartatik, eta bide batez, azkeneko berri azketetan eta ari nintzela, konturatu nintzen hemen ere badagoela zer Aleatik, nire harridurako baita ere, hori iruditu zaitez. Beraz, nobelaren abiapuntua gutxi horrela banoen, duela 10 urte, baina urte asko pasa dira idazten hasi baino lehen, ezin izan dudalako, tartean tesi bat idatzi dut, inori gomendatzen ez diodan gauza bat. Idaztea da irakurtzea. Tesi bat idaztea, irakurtzea ez da ere, zola eskintez. Gero, beste ikaketa lan batean ere ibili nintzen, gero esan bezala, telebistan ere aurkezle, hori ere ez diot gomendatzen inori. Eta orduan, luzatu ezin nobelari heldu, ez? Orduan, esan bezala idazterako nahiko mamitua nuen buruan, eta nik uste horrek ere lagundu zidala edo lagundu didala novela idazten. Tarte honetan, zoritxarrez, bi personez gogoratu behar naiz ezinbestean, lehenik eta bain, liburua eskaini dagoen personan, edita dela, urtebete gutxi gara izena, eta beste Asier Etxeberria, Asier Etxeberriarekin ere asko gogoratu naiz, liburua idatzi dudanean, eta, espero dut bintzat nire personaiak, Damian Arruti bere personaia nagusiarekin hor nonbait elkar ikustea, ez? Ikusten duzuen bezala, ari naiz hemen iskin egiten novelaz, novelen edukei buruz hitz egiten hasteko, baina, zeo zer esango dut jakina. Hasteko esan nahiko nuke eta azpimarratu nahiko nuke fikziozko lan bat dela. Igual redundantea da novela baten aurkezpenean esatea, baina ikusita azken boladan egiten ari den irakurketa batzuk, novela batzuen inguruan, eta uste komenigarria da azpimarratzea fikzioa dela, horrek ez du esan nahi jakina irakurketa, bestelako irakurketak egin ezin daitezkenik, baina abia puntua fikzioa da. Eta abia puntuan gainera fikzioen aldarrikapen bat ere, bai. Hala iruditzen zait. Iruditzen zait, goela fase historiko batean fikzioaren irakurketa geroz eta problematikoa dena, iruditzen zait joera dugula gehiago irakurketa simplistetarako, irakurketa erraz, panfletarietarako, eta neurri horretan liburua ere horren kontrako aldarrikapen bat, fikzioaren aldarrikapena, eta nolabait pertsonaien bidez eta narratzailean bidez moduko bat sortzen duzu eta mundu horren barnea ez dela hain erresa lerro batean, ebilerrotan laburtzeko bezala, ezta? Eta, eta badakit, batzutan fikzioa deseroso ere izan daitekeela, ez? Zergatik, fikzioa beti baduka kontu ambiguo bat, zaila izaten da batzutan interpretazioa aurrean daukazuna, eta zentzu horretan badakit, agian momentu batzuetan, irakurle batzuentzat deseroso ere izan daitekeela novela hau, ez? Beraz, lehenik eta behin azpimarratu nahi duan gauza bada, ez naizela nire nobeletako pertsonaien iritzi, jokamoldeen, hizkuntzaren eta erantzule egingo. Eta ez naizela egiten. Erantzule literario bai, baina ez ikuspuntu legal edo moral batetik. Nire buruakin nahiko lan badaukat erantzun gizon hori hartzen, eta bai, nolabait azpimarratu da, kontraportadanera saltzen da, nobelak badaukala nahiko kutsu lazgarri bat, eta pertsonaia ere nahiko mikatza dela, baina, hortaz aparte, uste baditu ez dela aparteko gauza bat ere kontatzen duana, ez? Ni saiatu naiz nahiko historio errealista egiten, pertsonaia errealista xamar batzuekin, eta batzuetan errealitatea mingarriaren heinean, novela ere agian mingarria suertatu daiteke momenturen batean. Tartean, Ketzek esan duen bezala, gure betiko hori edo gure gatazka famatu hori
tartean dagoelako, kontakizunean, Isaac Rosak idatzi zuen behin liburu bat, idazle sevillarrak, Otra maldita novela sobre la guerra civil izena zuena, Eta igual horrete pentsa dezake, beste novela madarikatu bat Euskal Gatazkari buruz. Eta, bai, agian hori pentsatu daiteke, baina iruditzen zait, ez da ere gatazka edo delakoaren inguruko novela bat, Piskat hori da eszenatokia, kontestua hori da, baina esango nuke gehiago ari dela pertsonaia ezberdinen arteko harremanen inguruan, lagun arte hori, arkitzek aipatu den lagun arte hori dago, amodiozko harremanak, aitarekin duen harremana, eta jakina gatazkak modu baten edo bestean, hauek lagun talde hau esan bezala gatazkaen erdian kokatua egon da, eta horrek eragin du guztian, baita horretan ere, Eta adibidez, nik uste novela zarkatzen duen sentimenduetako bat beldurra dela, Pertsonaiak momentu ezberdinetan, pertsonaia nagusiak momentu ezberdinetan sentitzen duen beldurra, eta beldur horrek nola eragiten duen, bere bizitzan, bere jokamoldeetan, bere espektatibetan, bere ideologian ere bai izango nuke. Eta, pertsonaiak baditu momentu batzuetan oso diskurso politiko gogorrak egiten ditu, oso konbentzimendu irmoak ematen dituela, baina horren atzean uste dut novelak erakusten duela badagoela beste realitate bat, ez dena maiz guk uste duguna bezalakoa, edo guk buruan egiten dugun pelikula edo fantasiatik haratago, realitateak askotan muturraren aurrean talka egiten digula, Eta neurri batean, saiatu nahi zela novela honekin izan da, talka horietan edo realitateak pertsonai guregan edo pertsonaiengan eragiten dituen zimurrak, zikinkeriak eta hori ere gordin xamar agertzen, Gordin xamar, espero dut gordinkerian erori gabe. Eta hori dela eta ere, lehen aipatu duan, ezer oso edo mikatza suerta daitekeela. Izan ere, pertsonaia hauek ez zaizkit iruditzen eredugarriak, lehen esan dudan bezala, ez naiz beraien erantzule egingo. Batzutan gauza bat aldarrikatzen dute, beste batzutan eta kontrako egiten dute. Lehen esan bezala, konbikzio moral irmoak dituzte, baina gero ez gai dira egunerokotasun minimoki jasangarri bat eramateko, Eta, bizitzaren zerrumilo horretan bizi dira, kontestu ez errex batean, eta ahalik eta bizitza baketsuena egiten saiatzen dira, Neurri batean esango nuke, sartuko nintzatek esatera, gu guztiok bezala, Dakit batzuk askoz ere bizitza eredugarriagoak izaten dituztela, baina, nik iruditzen zait, gehientsu honak horrela iruditzen gerala, alduguna egiten alegia. Eta ez ezkit interesatzen pertsonaia eredugarriak, ez ezkit interesatzen ere nobeletan irakurlea erabat empatizatzen duten pertsonaiak, baina ez ditut ez da ere antieroiak maite, Antieroien aurrean ere askotan irakurlea errez kokatzen da, kontrakotasun horretan, eta justu bilatu nahi izan da irakurlea beti gobernatu behar izatea empatiaren eta antipatiaren artean, pertsonaiekin eta pertsonaia nagusiarekin bereziki. Eta ikusiko lortu duda, baina hori izan da pixka bat nire asmoa. Kontraporta irakurri nuenen ere, lehen esan dudan bezala, novelak badu alderdi makur hori, polizia azaltzen da harreman afektibo komplikatuak, lagunekin harreman gatazkatsuak, aita gaixo dauka, protagonistak, eta hori guztia eta hori irakurrita norberak pentsa dezake norbaitek hortik bere buruaz beste egiteko gogoa sartzen zaizula, horrelako zerbait, jakinan kulpa ez da kontraportaren testu egin duenarena, baizik eta novelarena izatekotan, baina egia da, iruditzen zaila da eraberean badagoela tarte bat irribarrerako ere, Arkaitzek aipatu du, ez zagon prestatu hau, baina Arkaitzek aipatu du ere, irribarreak ere aurkitu ditzakela iruditzen zait irakurleak momentu diferenteetan. Saiatu naiz hori bai satira ekiditen, askotan
nola ilumak esaten ninduen, baina, bueno, ordenagailuak ematen ninduen satira erresa egitera eta saiatu naiz neurua begiratzen zentzu horretan eta satiran ez erortzen, baina bai momentu batzuetan iruditzen zait bat artea badagoela, espazio badagoela humore edo irribarre puntu baterako. Nobela irakurri duten esan didatenagatik eta iruditu zait gainera, eta hori da pozgarria sortatu zaidana, nik espero ez nuen momentuetan batzutan, topatzen direla humore puntu horiek. Hain justu agian humore satirikoa ez den enean, nik espero nuen leku batzuetan agian irakurle batek ez ditu ez du humore printzarik topatzen eta alderantziz. Eta hori iruditzen zaineko kontu ederra izan daitekela. Eta beraz, hau guztia esateko, iruditzen zaidala historiaren belztasunaren erdian badagoela arnaz biderik ere. Eta espero duela irakurlea bukatzen badu, bukaera egizten bada, ez zaiola gelituko alako zapore hain iluna ez da. Hau esan da, bukatzeko esker batzuk eman nahiko nituzke. Ni alde horretatik, akitazken boladan, liburuetan eta nahiko boladan dago diskoetan bezala esker hitzak eta sartzekoa eta ni alde horretatik pixkat esteticista naiz eta testua ez zikintzearen aldeko, baina era berean badago jende bat merezi zuena horra agertzea eta mintzat hauz aipatu nahiko nituzke, lehen aipatu dituan Leire eta Arkaitzez aparte eta Mikel ere bai, novela honen irakurle izan dira eta eskertu nahi diet alde batetik Arantza Santesteban, Gorka Arrese, Aritz Galarraga eta Gorka Berezi hartua. Eta besterik gabe, mila esker hona etortzeagatik eta ez dakit kazetariek galderak edo hori badituzte edo zeratu nahi zen atzuten. Oso kazetari ez direnek. Ego bai.